Izan ere garai hartan sortu zen Plan Zen deitutakoa, Plan Zona Espezial Norte deitzen zena. Jatorriz Amerikarra zen planteamendu hori bere garaian izan zen makartismoen kontran erabilitakoa. Beraz, Hollywooden bertan intelektual gorriak edo eskertiarrak jarraitu eta jasarri eta salatu ahal izateko bide hori, horrek sortu zuen eskola bat. Askotan gertatu zait, jendeak esaten dula, hori fake da, hori ez da egia. Berdin da, funtzionatzen dute egiatzat balira bezala. Eta hori da aztertu inberra dagoena. Alegia, zergatik hartzen diren informazio horiek egiatzat bezala.